Nafarroak koronavirusaren 233 kasu positibo berri zenbatu ditu asteazkenean. 79 pertsona zainketa bereziko unitatean aurkitzen dira. Bigarren urtez jarraian Iruñako Udalak euskarazko hedabideak publizitate instituzionaletik kanpo utzi ditu. Zaurgarritasun sozioekonomikoan dauden 10.000 pertsona baino gehiagok musukoak debalde izango dituzte osasun txartelaren bitartez. 121 A errepidearen bigarren zatiak sarbide berriak izango ditu Etulain eta Lantzen. Esleitu da garbiketa automatikoko komun berri bat Trinitarioko parkean eta urtea amaitu baino lehen jarriko da martxan. Plaza de la Cruz Institutoa, osasun langileak eta langile soziosanitarioekin zein Osasuna taldea Nafarroako 2020ko urrezko dominarako hautagaiak. Industrialdeetan eta errepidean kokatuta dauden 18 jatetxek jantokiak ireki ahal izango dituzte garraiolarientzat eta oinarrizko zerbitzuetako langileentzat. Udan ERTEan egon diren eta errenta baxuak izan dituzten 300 pertsona inguruk aparteko laguntza ekonomikoa eskatu diote Eskubide Sozialetako departamentuari. Joaquin Maya Musika Eskolak arreta digitalaren plana aurkeztu du irakaskuntza bermatzeko pandemiak sor ditzaken murrizketak egon arren. Nazioartean dauden gatazketan koronavirusak izan duen eragina aztertuko da Zabaldiko 24. Elkartasun hamabostaldian. Zibibos Maker egin aurrekontu txikiko ikus-entzunezko proiektua izenburupean tailerra Arrosadiako Civivoxan ostiralean arratsaldeko 5:00 8:00. Asteazkenean 3.915 PCR eta antigenoen testak egin ziren Nafarroan eta 233 lagunek positiboa eman dute. Positiboen tasa 5,9%-an dago une honetan, azken datu hau oso positiboa izan arren, ospitaletako presioa handiegia izaten ari da oraindik ere. 79 lagun artatzen ari dira zainketa bereziko unitatean. Asteazkenean Murchante herrian erregistratu dira 15 koronavirus kasu berri. Zerrendan dator Zizur Nagusia 12 kasurekin, Tutera eta Beran bakoitzan 10 kasurekin eta 8rekin Txantrea eta Bigarren Zabalgunea. Koronavirus gaixoen 23a 45 eta 59 adin tarteko pertsona dira, 20a 15 urtetik beherako gazteak, 19a 15 eta 29 adin tartekoak eta 17a 30 eta 44 adin tartekoak. 13tik gorako gaixoak 75 urtetik gorako pertsonak dira. Koronavirus kasu berrien bataz besteko adina 40,8an kokatzen da une honetan. 42a emakumeak dira eta 48a gizonezkoak. 225 lagun erietxetan daude, 79 lagun zainketa bereziko unitatean, 43 gaixo etxetik artatzen ari zaie. Bestetik gaineratu ere Nafarroako 384 ikasle beraien ikastetxetara itzuli direla azken 24 orduotan, isolamenduko egunak bete ostean. Era berean, 101 ikasle konfinamenduan sartu dira. Konfinamenduen dagoen ikasle kopurua 2,89ra jaitsi da. Aipatu ere taldeko kiroletan parte hartzen dutenek entrenamendu osoak egin ahal izango dituztela aire zabalean. Halaber, 50 lagunetik gorako lehiaketak baimenduko dira, hauek ere kanpoan egiten badira. Hauek dira gaur onartutako kirol arloko prebentzio neurrien luzapenak aurreikusten dituen bi aldaketak. Iruñeko udaleko EH Bildu taldeak salatu du eskuineko hirukoak iragarritako komunikabideetan publizitate tarteak erosteko banaketa irizpideen aldaketa. Hiru dira salaketaren argudio nagusiak. Publizitate banaketatik euskarazko hedabide guztiak baztertzea. Informazio publikoa eskuratzeko euskarazko hedabideak aukeratzen dituzten pertsonen eskubideak urratzea eta hedabide digitalentzako partida justifikaziorik gabe handitzea. Koalizio subiranistaren ustez, udal gobernuaren kideak diren hedabideak finantzatzeko saiakera ezkutatu nahi du azken aldaketak. Publizitate gune horiek esleitzeko plegu berriek diskriminazio nabarmena eragiten dute hiri honetako bi hizkuntza ofizialetako batean informatzen duten hedabideen aurka, Ez baitira partida espezifikoak gordetzen euskarazko hedabideentzat, eta loteen banaketa osoa hedabideen audientzia globalaren arabera kalkulatzen da, azaldu du EH Bilduk. Formula horren ondorioa da euskarazko hedabideak audientzia ratio potentzial txikiagoarekin aurreikusitako lau lotetan prensa, irratia, telebista eta online publizitate banaketatik kanpo geratuko direla, audientzia osoaren 10% gutxienez izatea eskatzen baitzaie. Kontutan hartuta gaur egun 15ean kalkulatzen dela euskara ondo erabiltzen duen Iruñako biztanleria, eskuineko hirukoak ezartzen dituen gutxieneko audientzia muga horiek gaztelaniazko hedabide bati udalarekin publizitate tarteak kontratatu ahal izateko balizko audientzia 90% biltzea eskatuko balitzaio bezala dira, azaldu du koalizioak. Bistan denez, baliabide publikoak erabili dituzte euskara eta euskaldunak diskriminatzeko behin eta berriro bezala. Bestalde, online hedabideen loterako partida handitzeak 200.000 eurorekin prensa idatziarenarekin 220.000 euro ia parekatuz, Navarra Sumaren kide den hedabide jakin bat finantzatzeko estrategia ezkutatzen du, EH Bilduren iritziz. Partida hori prensa digitala handitu dela azaltzen duen justifikazio objektiborik ez dago eta komunikazio sailak berak aitortu du zaila dela sektore horretan audientzia datu fidagarriak izatea. Horregatik susmagarria da Enrique Mayaren gobernu taldeak lote horri esleitutako funtsak handitu nahi izana, are gehiago erabaki horrek ultraeskuinari lotutako hedabide espezifiko bati mesede egiten dionean. Espediente honen kudeaketatik ondorioztatzen da Navarra Sumaren helburua euskarazko komunikazioari betoa jartzea dela, euskaldunak udalaren informazioa erdarazko hedabideetatik jasotzera behartuz eta eskuina boterean sostengatzea helburu duten hedabideak finantzatzea. Nafarroako Gobernuko Osasun Departamentuak Nafarroako Botikarien Elkargoarekin elkarlanean zaurgarritasun egoeran eta behartsuan dauden 10.000 pertsona baino gehiagori maskarak debalde emango dizkio osasun txartelaren eta botika sarearen bitartez. Aipatu elkargo profesionalak eta Nafarroako Osasun Zerbitzu Osasunbideak lankidetza hitzarmena sinatuko dute datozen egunetan. Babesteko sistema horiek banatzeko eta emateko sistema abian jartzeko eta datorren astelehenetik azaroaren 16tik aurrera izango da abian. Maskarak derrigorrez erabiltzeko Osasun Departamentuko kontseilariak uztailaren 15ean emandako foru agindua onartu zenetik Osasun Departamentua prozesu bat lantzen aritu da. Biztanleria zaurgarrienak maskara horiek doan eskuratzeko aukera bermatuta izatearren. Prozesua konplexua eta luzea izan da. Zehazki Osasunbideak hilean 10 maskara emango dizkio pertsona bakoitzari errezeta elektronikoaren bitartez, botiketan osasun txartela aurkeztuta. Farmazialariak egiaztatuko du erabiltzaile batek maskara horiek eskatzean hain zuzen ere preskripzio hori esleituta duela. Orduan 50 maskarako kaxa bat enkargatu eta jaso ondoren farmazian banatuko dira. Banaketa 5 hilabetetik behin egingo da, hots hilabeteko 10 maskara emango dira. 121 A bidearen bigarren zatiak sarbide berriak izango ditu Etulain eta Lantzen. Hobekuntzak Enderitzeko biribilgunea eta aurreratzeko zonaldetan metalezko hesiarekin. Lizarra kalea industrialdearekin lotuko duen lehen fasea heldu den urtean gauzatuko da 700.000 euroko aurrekontuarekin. Irurtzungo saihesbide berriak herriguneko trafikoa arintzea lortuko du eta bide segurtasuna hobetu, bai ibilgailuena bai oinezkoena, industriguneari lotutako zuzeneko bidea ezarriz. Proiektua bi fasetan banatuko da, 1.182.533 euroko aurrekontuarekin eta heldu den urtean hasiko da gauzatzen lehen faserako 700.000 euroko esleipenarekin. Tokiko gobernu batzarrak Trinitariozko parkean garbiketa automatikoko komunaren hornikuntza eta instalazio kontratuaren esleipena onetsi du. Komun berri jarri eta martxan jarriko da urtea bukatu baino lehen. Udal inbertsioa 90.000 eurokoa izan da eta honela banatu da. 42.706 euro Aseos Públicos Ibéricos SL enpresarentzat lanak egiteagatik. Eta 45.000 euro egin behar diren lanetarako, hau da, argi eta uraren harguneak egitea eta hormigoizko zolataz egokitzea moduluak kokatuko den lekua. Hala, Trinitariozko parkea urbanizatu zenetik hara doazen pertsona ugarientzako zerbitzua izanen da orain arte ez zutena. Eguneko 24 ordutan erabili ahalko da eta Iruñan ezaugarri horiek dituen 27garrena izanen da. Trinitarioko komunak eserleku zintzilikaria izanen du, altzairu herdoilezinez egina eta material horretako estalki etzangarriaz eta garbiketa, desinfektatze eta lehortze automatikoa egiten du erabili ondoren. Komunara sartzeko eta han egoteko sistemak Iruñan dagoeneko abian dauden garbiketa automatikoko beste komunen ezaugarri berdinak izanen ditu. Bi erakundek eta talde profesional batek eskuratu ahal izango dute Nafarroako 2020ko urrezko domina, hautagaiak aurkezteko prozesua amaitu eta epaimahaiak onetsi ondoren. Hain zuzen ere, Plaza de la Cruz Institutua, osasun langileak eta langile soziosanitarioak eta Club Atletiko Osasuna dira hautagaiak. Nafarroako Gobernuak jakin du zein den epaimahaiaren proposamena eta saria azaroaren 18an emango dio hiru erakundetako bati edo profesionalei. Hirugarren urtez jarraian hautagaiak aurkezteko proposamena herritar guztiei zabalik dago eta norberaren izenean edo erakunde baten ordezkari gisa egin dezakete proposamena Nafarroak ematen duen saririk handiena emateko, gizartea hobetzen, balio demokratikoak sendotzen eta foru komunitatea kanpoan proiektatzen laguntzeagatik nabarmendu diren pertsona, erakunde, entitate eta kolektiboei. Saritutako erakundeak edo taldeak Maria Chivite lehendakariaren eskutik jasoko du saria osasun protokoloek eskatutako baldintzetara egokitutako ekitaldian. Ekitaldia datorren abenduaren 3an izango da Nafarroaren egunarekin bat eginez. Epaimahaiaren lehendakaria, lehendakaritzako berdintasuneko funtzio publiko eta barneko kontseilaria den Javier Remirez izan da eta berak nahiz epaimahaia osatzen duten gainerako pertsonek onartu dute aurkeztutako hautagaien egokitasuna 100 urtetik gorako ibilbideko sustraitze handiko eta gizarte kohesiorako faktore izateagatik, edo osasun sektore eta soziosanitariorako proposamenaren kasuan bezala, egungo pandemia egoeran haien lana goraipagarria izan delako eta horrela izaten jarraitzen duelako. Bigarren hezkuntzako Plaza de la Cruz Institutuaren proposamena banaka aurkeztu dute Nafarroako Unibertsitateak, Nafarroako Unibertsitate Publikoak eta Iruñako Udalak. Haien eskaera idazkietan beste meritu batzuen artean nabarmendu dute zentroak sortu zenetik 175 urte bete dituela, Foru Aldundiaren eta Iruñako Udalaren arteko ekimenez sortu zen eta garai hartan Espainiako bigarren hezkuntzako 13. ikastetxea izan zen eta Nafarroako bakarra mende batez. Osasun langileen eta langile soziosanitarioen hautagaitza AFAPNA sindikatuak proposatzen du eta sari hau emateko eskatu du COVIDaren pandemian arreta abnegatua eskaintzeagatik eta gure komunitate osoko osasuna bermatzen duen ohiko lanarengatik. Club Atletiko Osasunari dagokionean egin du proposamena eta eskaeran klubaren mendeurrena gogorazteaz gain, Nafarroako kirol nazionalaren eta nazioartekoaren erreferente gorena dela nabarmendu da. Haren balio, sustraitze eta harrobiarekin batera. Gainera, euskarazko izena duen futbol talde profesional bakarra da eta emakumezkoen futbolaren eta desgaitasuna duten personentzako Genuil Liga bezalako ekimenen adierazgarri handiena ere bai. Errepidean eta industrialdeetan kokatutako 18 jatetxek janaria eskaini ahal izango diete garraiolariei eta funtsezko langileei. Hala onartu du Osasun Departamentuak garraiolarien elkarteek eta jarduerarekin lotutako beste agente batzuek egindako eskaerak jaso ondoren. Horrela, batez ere errepideko garraioko langileen lana erraztuko da, ez baitzuten jateko tokirik. Nafarroako garraiolariek eskatuta eman du baimena Osasun Departamentuak eta orain arte eramateko janaria soilik eskaini zezaketen jatetxe horien zerbitzuak handitu ditu. Uztailaren 1tik irailaren 30era bitartean 7 egun baino gehiago ERTEan egon diren eta urtean 20.000 euroko errenta gainditzen ez duten 298 pertsonek 229,26 euroko batez besteko ordainketa bakarra jasoko dute Nafarroako Gobernuak estatuak ematen duen prestazioa osatzeko eskaintzen duen ezohiko laguntza ekonomiko gisa. Azaroaren 20ra arte egongo da zabalik eskaera berriak aurkezteko epea. Joaquin Maya Musika Eskola berezia irailean hasi zen berriz ere aurrez aurreko eskolekin pandemiaren ondorioz konfinamenduaren hasieran eskolak eten ondoren eta orain. Arreta digitalaren plana prestatu du, non jasotzen baita nola erantzunen zaio egoerari eskolak emateko hurrengo hilabeteotan eman daitezken murrizketak edozein direla ere. Duela aste batzuk Nafarroako Gobernuak dekretatu zuen debekatuta zegoela ikastetxe ez arautuak zabalik mantentzea iluntzeko 9:00 aintzinera, eta horrek jada hainbat neurri martxan jartzea eragin du. Esaterako, ordu horretatik aurrerako hainbat eskola online ematen ari dira orain eskolatik bertatik. Joaquin Maya Musika Eskola bereziak egin duen arreta digitalaren planak ezartzen du agintariek ikastetxeak ixteko agintzen badute aurrez aurreko prestakuntza bertan behera geratuko dela, eskolako egutegiak indarrean jarraituko du eta ez da eskolarik online emanen ezta bideorik edo bestelako materialik bidaliko zuzenduko ere ezarritako egun eta eskola ordutegitik kanpo. Osasun eta hezkuntza agintariek ezarriko balute irakaslek beren lana ikastetxean egin dezaketela, planak ezarri du jada aurrez aurrekoa ez den hezkuntza nola gauzatuko den. Eskolak aurrez aurreko irakaskuntza segurua eskaintzeko beharrezkoak ziren desinfekzio, babes eta seinaleztapen elementu guztiak izan zitzan inbertsioak egin ziren bezala, orain onlineko eskolak musika eskolako ikasgeletatik eman ahal izateko ekipo guztiak webcamez hornitu dira. Musika eskola irakaskuntza ez arautuzko ikastetxea da, horregatik Nafarroako Gobernuak halako zentroek beranduenez 9:00 itxi behar zutela agindu zuenean, plana martxan jarri zen gaueko 10:00 arte luzatzen diren eskolei erantzuna emateko. Aurreikusitako neurrien arabera egoera honetan ikasleak beste ordutegietara aldatzen saiatuko dira, betiere taldekako jardueren ratio betetzen bada eta edo dagokion espezialitateko instrumentuko irakasleak aurrez aurreko eskola ordu librerik badu ukitutako ikasleei eskola emateko. Aldaketa posible ez den kasuetan arreta ez presentziala eginen da. Hala gertatzen ari da instrumentuko eta musika hizkuntzako zenbait eskolatan duela aste batzutik hona eskolak telematikoki ematen ari dira eskolatik bertatik. Irakasleek konfinatuta egon behar duten kasutan edo agintariek ezin direla eskolara joan irakastera ezartzen badute eskolak online emanen dira irakasleen etxeetatik bertatik. Irakasleek eskolako idazkariak erregistratu ondoren telelanerako gailuak, soinu txartela, mikrofonoa, partiturak eta musika eskolako bestelako materiala erabili ahalko dituzte telelanean aritzeko. Eskolako zuzendaritza taldeak material hori irakasleei helarazteko mekanismoak bilatuko ditu zentrora bila joan ezin badaitezke. Koronabirusak munduko erresistentzia borroketan eta mugimendu sozialetan izan duen eragina aztertuko da azaroaren 16tik 29ra bitartean eginen den Zabaldiko 24. Elkartasun hamabostaldian. Nola bizi izan dute pandemia Kurdistanen, Palestinan eta Greziako errefuxiatuen kanpamenduetan? Horiek dira jardunaldi hauetako adibidetako batzuk. Horrez gain, koronabirusak azalean jarri duen krisi sistemikoaren nondik norakoak aztertuko dira. CB5 Maker programazioaren barne egin aurrekontu txikiko ikus-entzunezko proiektua tailerra eskainiko da Arrosadiako Civivoxan azaroak 13 ostiralean arratsaldeko 5:00 8:00. Ikus-entzunezko edukien trebetasunak eta garapena garatzeko 14 urtetik gorantzako tailerra da. Saio desberdinetan aurreprodukzioa, grabazio, edizio, muntaketa eta postprodukzioa biltzen dituen guztia azalduko da. Ikus-entzunezko edukiak, lineako kanalak, laburrak, bideo dokumentala, elkarteak eta herritarren jarduerak sustatzea helburu duena.